Abendualdiko bigarren igande honetan, Mariaren sortze garbia ospatzen dugu. Bera da itxaroten dakiena, bera da itun berriaren kutxa, jauna garbi eta eder prestatua. Berari begira ikasten dugu Kristo onartzeko bidea egiten. Hoy también celebramos el Día del Seminario en nuestra diócesis. Hoy vamos a recordar en nuestra oración a los que se están preparando para el sacerdocio. Eska diezaiogun jainkoari gainera, jarrai dezala bokazioak zorrarazten. Jarrai dezala gure elkarteetako gazteei eragiten. Kristorekin bat eginda bizi daitezen. La colecta de hoy irá destinada a las necesidades de nuestro seminario. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesukristo gure jaunaren grazia eta jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Zenide maiteok, bigarren argia pizten dugu abenduko bidean, jauna hurbilago dugunaren seinale. Sadia
Sako coração dedicato a cores pensori aus pesagor eskerrak zori